Garbi dago e, munduko ekonomia aldatzen ari dala, altzairua kasua hortxe dago eta denok dakigu eztekatatzen ari dan, eta aldaketa horien abiadurak e, ziorgabetasun handia e, sortzen du, horregatik gure gobernu honentzat hain garrantzitsua dira horlako programak. Beraz, egitasmo hau ere bat ator gure ekonomia zuzpertzeko planarekin, eta hor jasotzen diren helburu nagusien erekin, e, hau da, Gipuzkako enpresi laguntzea, hobeak eta eraginkaurragoak e, izateko. Eta etorkizuneko erronkei aurre egiteko lagundu nahi digu. Y e, el objetivo no es que el de apoyar a las pymes de, de Gipuzkoa para que, en cooperación con otras empresas e, tractoras, se abran al exterior. Creo que tenemos que apostar de una manera decidida por la internacionalización a través de la cooperación. En el territorio de Guipúzcoa ya contamos con grandes empresas y con un grupo de empresas importante que ya están internacionalizadas, con importante también experiencia y con una consolidada red exterior en especial en lo que a la red comercial se refiere y estas empresas, a través de sus acciones en el exterior, ya son un ejemplo para otras pymes del propio territorio.